Kaixo bikote, hemen gaude Jurretan, abadetxean, gaztetxean. Gaztetxeak izan ohi delako pixka batez, sortzaileentzako erakusleio edo zenbaitetan. Eta, hoi aitzaki hartuta hitz egingo dugu gaur pixka bat sortzailetasunan inguruan, gazte sortzaileak, ikusiko dugu aurrea junala. Hasteko, sortzailetasuna aipatu dugula eta sortzaileak aipatu txugula, bada sortzaile hitza eztabaida sortu dezaken hitz bat, zer den sortzaile izatea, zein den sortzaile da zein ez. Zuek nola ikusten zute hitzoi, beste hitzen bat erabiltzea egokiago da? Niri gustatzen zait, sortzaile berba pentsatzen dudalako aniztasun handiari ematen diola lekua ez, eta nolabait begiratzen diola hori. Edo zein disiplinatan dela ere ari garen sortzaileok batzen gaituen ari edo puntu komun horri, zeina esango nuke dela azken batean bilatzea aurretik ez zegoen zerbait sortzea, agian mezu baten mesedetan edo edertasuna bilatzeko. Bai, nik aituko nuke ere behar bada guk ere eta nilehena sortzailetasunari pentsatzean, zuzenean plaza publikoarekin lotzen dugula ere sortzailetasuna. Zuzenean etortzen zaigu burura irakurtzen ditugun liburuen autoreak edo plazetan ari diren bertsolariak, entzuten ditugun musika taldeak. Eta azkenean, ze puntutara ino den sortzaileagoa hori etxean, amarentzako poema bat idazten duen bat baino edo jostun bat baino edo pustut bat gura ere kontra egan hori eta gu haurek gutatik hasita sortzaileak da bakarrik kasik plaza publikoarekin lotzeko ez eta da ez dela hori bortxaz bat sortzaile egiten duena. Eta pixka bat definitu zute, edo hitz egin dugu horren sortzailetasun horren inguruan, nola ikusten zute Euskal Herrian gazte sortzaileen egoera, eragileik bado, saretua dozte gazte sortzaileak, guaindik lana egiteko bado? Nik uste lehenengo eta behin badaudela gazte sortzaile desente, sorkuntza dela Euskal munduan nahiko zabalduta dagoen zerbait eta asko gozarazten gaituena, eta ematen zaiola desenteko garrantzian ikuste baita ere euskara eta gure kultura normalizatzeko eta transmititzeko bide bezala, eta gazteok ere pentsatzen dut ari garela horretan, eta gero saretzeari eta dagokionean esango nuke desente aldatzen dela disiplinaren arabera esaterako bertsolaritzan oso saretuta gaudela esan daiteke, udalekuei, elkarteari eta abarrei esker, eta baita ere bertsolaritza delako azkenean batera sortzea eskatzen duen disiplina bat, eta beste disiplina batzuetan esango nuke ez dela hala, eta igual gehiago antolatzen garela edo elkartzen garela maila lokalean edo beste mugimendu batzuen baitan. Eta oro harroi aipatuta, gazte sortzaileek sortzeko dakaten motivazioa zer da, pertsonala edo kolektiboa, biek batzuetan igual? Nik uste bietatik badela, azkenean sorkuntza zuretik egiten duzu, beraz bai ala bai pertsonala izango da nire kasuan hasteko bai, zuretzat egiten duzu lehenik eta behin nire ustez. Gero bai kolektiboa ere nik biak razoinengatik janen nuke. Janen nuke badela ala ere sare orokor bat egiten duena zentzu kolektibo bat emaiten diozula zure sorkuntzari ez gazte sortzaileak orokorrean. Eta horrez gain, barne sareak edo zure adibidez gazte sortzaile euskaldun gisa sare bat izango duzu, neska sortzaile gazte gisa beste bat, bertsolari gazte gisa berdin, zure probintziaren arabera. Eta direla
azkenean ezaugarri batzuk, bereziki zapalkuntzekin eta errealitate ezberdinekin lotuak, baina egiten dutenak zure sorkuntzak kolektiboak ere izango direla, badakizulako, baduzula hori, sare hortan, ardura bat bezala besteekiko ere, zerbait plazaratzeko eta hori maila batean. Eta ere badela elkar elikatze bat edo gazte sortzaileen artean. Azkenean ikaste prozesu batean zira, zeinetara ino gehiago ikasten duen gazte batek, heldu batek baino beste gauza bat da, baina bai hartzen duzula besteetarik eta nahi ala ez nire kasuan hasteko bai badituzu referente helduagoak, baina gazteekin gestiago identifikatzen zira eta besteen lanetatik elikatzen zira, nik Leireren liburu bat irakurri eta hortik bertxotan erabiliko dut eta nok daki behar da niretik ere beste bat egiten du kate bat egiten duena azkenean sorkuntza bakoitza dela ez besteenetik osatua ere maila batean. Bai, guztiz gainera nik uste askotan plazan ari garen sortzaileokin gertatzen dela kanpotik ere irakurriak garela testu inguru batean, ez? Eta gure inguruko sortzaile horiekin batera sortzen dugun kolektibo edo talde horren parte bezala eta nolabait ordezkari bezala, eta sorkuntzan ari garen gain, nik uste baita ere hartzen gaituztela askotan hori gazteen ordezkari bezala, ez? Eta horrek badu arriskua, ez? Azkenean topatu behar delako pixka bat oreka hori norberak zentzu pertsonalean transmititu nahi duenaren eta horrek kolektiboak kanpora begira duen ikuspegiaren edo ematen duen irudiaren artean. Bai, ibilizazte hitz egiten ez, ustuen sorkuntzak edo hornik, badut sentsazioa batzutan, ez dakitzuek nola ikusten zuten gazte sortzailei zenbateko erakusleioa edo zenbateko plaza eskaintzen zaien. Nik badut sentsazioa batzutan, Euskal Herrian aukeratzen diela igual gazte sortzaile jakin batzuk eta hartzen diela horiek Euskal Herriko gazte sortzaile referente bezala eta badirudi sortzaile horiek bakarrik existitzen diela, ez? Ez dakit, badu gazte sortzaileak aukera ikan, eta gero gelditzen diela itzalpian, beste 11 sortzaile dabiltzanak, beraien etxetan sortzen, aukera gehiokin gutxiokin, nola ikusten zute? Badaka gazte sortzaileak Euskal Herrian aukera ikan bere lana plazaratzeko? Ni oso ados nago esan duzunarekin, pentsatzen dut dagoen erakusleioa dagoela guztiz sesgatua nolabait ez, dela hori, gazteontzako, gazteon erakusleioa eta hor sartzen dira 3 edo 4 lagun, hautatuak gainera ez motibo objektiboek eraginda, baizik eta merkatu batek eraginda, ez? Eta beste gainera gure esku ez dagoen, baizik eta botere handiagoa duten batzuek edo sistema batzuek eraginda, eta gainera erakusleio horretan jartzen garenetik, naiz eta agian horregoteko aukera dutenek, baduten aukera publiko zabalago horretara iristeko, beti daukazu filtro hori, ez, edo beti irakurtzen zaituzte gazte sortzaile bezala, eta horren araberan neurtzen dute baita ere eta jasotzen dute esateko duzuna eta askotan jasotzen dute pixka bat nahi dutena hortik, ez? Eta interesatzen ez dena alde batera geratzen da. Edo erakusleio horretara iristeko aukera ematen zaion jendea da interesatzen den jendea. Orduan nik uste gazteok ikusten dugula beharra kontzienteki edo inkontzienteki geure erakusleio propioak sortzeko, esaterako izan daitezke gaztetxeak edo guk antolatutako ekimenak, ez, azkenean guk erabakitzeko zer baldintzatan sortu nahi dugun, eta azkenean gazteontzako ari garenean nolabait desagertzen delako
gazte izateak eragiten duen baldintzatze hori ez. Baldintze itiraka, claro, aipatu zunez, leire egoera guzti hortan, nik uste dut gazte sortzaileak badula askotan dena onartzeko joera ez, eta edozein baldintzetan, edozein modutan eskaintzen zaio hartzeko joera. Bueno, nola ikusten zuezuekoi? Nik uste gertatzen dela orokorrean sortzaileokin, ez bakarrik gazteokin, batez ere agian plaza publiko horretan norbere burua islatuta ikustea gehiago kostatzen zaion jendearekin, badakigulako gaitzagoa izango zaigula iristea erdigune horretara ez, eta orduan batzuetan sentitzen duzu, onartu behar duzula datorkizuna ez, eta baita ere askotan hitz egiten da hori gazteon artean edo emakumeon artean modak daudela ez, eta aldiro pertsona bat dago bogan, eta bogan dagoen horrek aprobetxatu behar du ahalik eta gehien luzatzeko tarte hori ez, eta orduan ematen du gaitza da topatzea baita ere oreka, noraino eman dezakezun eskatzen dizuten hori lehenengo lerro horretan irauteko, edo bigarrenean edo hirugarrenean, azkenean iri zaitezken leku horretan. Nik ere berdin gainera dena onartzeko joera hori nik uste aintzinekoari lotua erakusleioarena, eta azkenean nik hasteko badakit guri betidanik egin dikute baliatu aukera guziak, ze behar ez dira itzuliko eta orain da momentua gertzeko, eta ez pixkat edo zeri badakizulako momentua dela, ze zure garaia pasatzen bada, kasik gero lekua zure kabuz egitea ezinezkoa izango dela, eta beraz ez, kontzientzia hori behin emaiten izutela leku bat edo hartu behar zula, bestela, eta ezagit lehiakortasun hori ere, beraz gure artean ez, zeinek lortzen duen lekua gerorako edo momentuan bertan, baina ez, eragiten du nor gehiagoka bat, uste dut inkontzientea dena, baina gure artean ere batak ez badu hartzen neska gazte bertsuariaren lekua besteak hartuko du, eta eta baita eren ikuste, bestetik sartzen dela jokoan sortzaileoi esleitzen zaigun erantzukizun hori ez, agian hori mezu bat plazan dagoela bermatzeko, edo zentzu pertsonalean zu teorian den bezala gustora ari bazara sortzen, zergatik ez duzu sortuko naiz eta ordaindu ez, edo naiz eta horrek suposatu joan behar izatea ez dakit nora sortu duzun hori plazaratzera ez, eta hor azkenean da sektore bat non baldintzak ez dauden bat ere erregulatuta, eta egia da azkenean gazteok dugun plazaren zati handi bat nolabait alternatiboa denez, plaza konbentzionalean edo normatibo hori lehen plaza horretan daukagun lekua mugatua delako, horre gaitza da benetan ikustean noraino onar dezakezun azkenean hor espazio hori posible egiten ari den jende guztia ari delako era prekarioan lanean, eta noraino benetan hasi behar zaren exigitzen ez, nik uste baita ere era asko daudela ordaintzeko ez, esan nahi dut, agian batzuetan non baitzoaz abestera edo dena delakoa, eta ez daukate diru askorik eta ematen dizute gutxi, baina ikusten duzu benetan baloratzen dutela egiten duzuna, eta badakitela zer lan dagoen horren atzean, eta nik uste hori bere badela ordain bat edo behintzat ikusten duzula balioa ematen diotela zure lanari. Luze eztabaidatu posibleko genuke gai honen inguruan, baldintzen inguruan,
Eta lintzetatik pixkatara dago, biziga gu herri jakin batean, sistema jakin batean, gizarte jakin batean, eta herriakin ez gu bi estatu menpe eta hizkuntza gutxitu batekin. Zuen ustez, gazte sortzaileak egoera kontuan hartu behar du, erabili bertxu bere sorkuntza lanak transmisiorako, aldarrikapenetarako, ze neurritan? Behar ez dakit, baina uste dut nahita ez bereziki arlo jakin batzuetan egiten duzula, azkenean ez da bakarrik testu inguruak zu egiten zaitu ere, eta bortxaz hortik ere aterako duzu nire ustez, eta bai, adibidez, bertsolaritzan, literaturan desberdina da, baina bada bozgora gailu bat duzu azkenean zuk, eta beraz bortxaz ardura bat hartzen duzu ere, mezu batzuk pasarazteko, ez? Bai, azkenean beti ari zara, diskurtso bati lekua ematen norbaitek jasoko duen leku batean, ez? Plazan ari zanenetik, nik uste zentzu horretan garrantzitsua dela, bestela asko mugatzen delako sortzailearen jarduna eta jolaserako eta gozatzeko tartea. Bai, noski diskurtsoari garrantzia ematea, baina ez hartzea, ez exigitzea muturreko koherentzia edo nolabait tartea ematea sortzaile horri, batez ere gaztea denean azkenean disiplina batzuetan oso gazte egiten delako plazarako salto hori, eta noski beti daukazulako pentsatzen duzuna eta zure ideologia zalantzan jartzeko aukera, beti eduki beharko genukelako azkenean kritikotasun horretatik sortzen delako aurrera pausua, baina batez ere gaztea zarenean, nik uste garrantzitsua dela sorkuntzaren bidez sortzen diren diskurtso horrek ez hartzea zerbait absolutu bezala, ez? Edo hori, tartea ematea geure buruari ere zalantzatik aritzeko eta pixka bat esploratzeko sorkuntzaren bidez, eta ez hainbeste aurretik egin esplorazio hori beste zentzu batzuetan, eta gero sentitu erantzukizun hori plazara ateratzeko ideia irmo batzuekin. Bai, erantzunetik nik uste dut nahita ez eragiten dula gu hemen bizi izanak ez, eta gure bizipenek, eta hoi plazaratzen dela nahita ez plazan ez, zen neurritan hartu berden hoi gauza absolutu eta itxi bezala ere eztabaidatu genezake. Ze bai iruditzen zait batzutan, eta lehen hitz egin dugu ere bai baldintzen inguruan, eta zenbateko plaza eskaintzen zaigun, eta guztia eskatzen zaiela gazte sortzailei igual asko ardura handi bat, zuek zazte eben baldintza hauetan Euskal Herriko gazteen bozgorailu, minon gero zenbat ematen zaien, bai. Eta ardura hori igual gehiagizkoa ez ote den batzutan, eta zuen bizipenetatik, bai, zu irantzu bertsolaritzan haitzen za, baina batekotasunean, eta batekotasun horren ikuste dut niri behintzat iruditzen zait eragin behar duela presio handiagoa, kaleire zu behi bertsolaritzan haitu zen, baina bereziki idazten, eta ardura bat bai, mino ze puntutaraino. Beste dozen gaztek mino ardura handiagoa? Bai, ikuste bai, ejango nuke bai, ez dut uste dozein gazteri eskatzen zaionik 15 urtetan ez dakitze gai politikori buruz diskurtso bat garatzea eta errealitatea bertsotan hasteko hori da, ez dut gogoan baina ni bai hasieratik gai politikoak adibidez ez, eta bertsotan, improvisatzen horren inguruan, eta ardura bat bai, uste dut noski, gainera bezuka aipatu duzuna, koherentzia hori eskatzen da ere, zure hasieretatik lotzen zaituzte automatikoki diskurtso jakin bati, diskurtso hori puntaraino eraman behar duzu, koherenteki, eta usut bai, badela presio aski handia, eta gainera nire sentsaziotik hasteko,
gazte izan da gainera bada bat ardura eta presio hori ez diskurtsoan, zain egongo dira, ea nola garatuko duzun, ea zenbat dakien edo, eta aldi berean ez zain ere kasik batzuk aizkorarekin, ea ez duzun zerbait gaizki jango, baina aldi berean 17 urteetan zer dakizu bizia orokorrean ez, eta nik uste beste gazte batzuei ez zaiela galdetuko lako ez koherentzia, ez adierazteko gaitasuna, ez... Bai, eta esango nuke gainera, gazteoi ez digutela begiratzen diskurtso horri ekarpen erreal bat egiteko, ez? Bakarrik nahi dute, frogatu, diskurtso bat daukazula, eta balekoa dela erabaki edo ez. Eta gero benetako ekarpena egiteko helduei begiratzen diete, ezta? Eta esango nuke hori bertsolaritzan oso agerian dagoela, literaturan esango nuke hainbestekoa ez dela, batez ere ez dugu hain gazte egiten orokorrean plazarako salto hori, eta gero azkenean literaturan orokorrean zenbat esaten duzun eta zer esaten duzun eta nondik askoz gehiago dago zure esku, ez? Azkenean bertsotan gai bat jartzen badizute erantzun behar diozu gai horri eta ez daukazu ihes egiterik, eta literaturan aldiz norberak erabakitzen du nondik eta zer esan, eta azkenean hor askoz ere tarte zabalagoa daukazu nahi duzun gaiak saihesteko eta nahi duzunei emateko erdigunea. Orduan errazagoa da zentzu horretan nik uste, baina bai bestalde azkenean norberak norbere eragiteko gaitasunaz, kontzientzia hartzen duen momentutik norbere esku dagoela hori erantzukizunez erabiltzea edo uko egitea. Esan nahi dut badaudela sortzaileak ez dutenak erantzukizun hori nahiz eta askotan lotzen den hori plazan aritzearekin, ez? Orduan hori bada eztabaida bat baita ere, ez? Noraino exigi dakiokeen sortzaileari izatea eredu bat eta Bai, talde berean lehen aipatu dugunarekin plazan zure lekua egiteko eta kasik baldintzetako bat hori ere izango da, ez? Gai izaitea edo zeri erantzutea, eta behin hori ere hori erabakitzen alduzuzuk gai batzuei buruz ezkantatzea, plaza. Baina behar da nik uste ere biziki aldundua izan ni pertsonalkien ez gai, oraindik hori ikasi duzulako baldintzetako bat bertsotan adibidez dela jakitea erantzuten gaiei buruz eta uste dut horretan ere baldintzatuak girela hori beti buruan baduzu zure lekua egin behar duzu, frogatu behar duzu gai zirela, beraz jakin behar duzu gai horri buruz eta horri buruz kantatzen, ez? Bai, nik uste baita ere justu gure bi disiplinak hizkuntzarekin nahita ez lotuta daudenetik bai hartu direla nolabait euskalduntasunari eta euskal kulturari kulturan edo sorkuntzan lekua egiteko eta haren baitako imaginarioa sortzeko tresna bezala, ez? Eta horrek eragin duela beste sorkuntza mota batzuk agian konpromesu politikoa inagerikoa ez dutenak, besteak beste alde batera geratzea, ez? Eta azkenean sortzeko beste bide batzuei lekurik ez egitea. Hori, mezu batzuk indartzearen mesedetan azkenean garai batean bazegoelako horren beharran ikuste, ez? Esaterako literatura askotan esan izan da hori, dela nolabait euskarak irauten duela eta euskal kulturak irauten duela
bermatzeko medioa, eta hori garrantzitsua da noski, baina ezin du hori bakarrik izan, ze bestela literatura sortuko dugu hori kortxe horren barruan, eta ez digu horrek tarterik emango literatura borobil bat edukitzeko gure baitan, eta azkenean horrek esangurako du baita ere, erakar dezakegun jendea eta entzungo gaituena dela sistema horren barruan mugitzen dena, ez? Orduan, hor nik uste badagoela oraindik kendu behar dizkiogula geure buruari muga edo lotura batzuk. Bai, eta pixka ja bukatze aldea eta ulertuta hain batean badula gazte sortzaileak hartura bat, naizta bere zea guztiekin, eta aipatu juzuten, eta ez da baidatzen garritu honezaken gauza interesgarri guzti horiekin, ze ekarpen ingo dio gazte sortzailetasunak Euskal Herriai, eta are gehiago ez Euskal Herriko gazte belaunaldiai. Nik uste hasteko eta behin, belaunaldi guztietako sortzaileek egiten duten ekarpena da euren errealitateari erantzuteko ekarpena, ez? Eta euren errealitatearen lekukotza bat ustekoa nolabait, esplizituagoa edo ez, baina azkenean hori, sorkuntza beti da bizi duzun horri eta aurretik etorri denari erreakzio bat, ez? Eta pentsatzen dut hori dagoela alde batetik, eta gero baita ere imaginario bat sortzeko gaitasuna dauka, eta munduari begiratzeko era bat, ez? Azkenean sortzen da munduari begiratzeko era batetik, baina aldi berean sortzen ditu elementu berriak datorren horri erantzuteko, eta nik uste azkenean dela hori, errealitatea islatzen duen zerbait, baina errealitatea osatzen duena baita ere, eta hori, etorkizunean guk gu ere agian ikusiko gaituztela guk sortu ditugun medio horien horietan islatuta. Eta jango nuke ere orainari begiratuz gehiago gure belaunaldiarentzat interesgarria dela, eta aipatu dugun dena baldintzak, plazak, dena lotua dela ere zure belaunaldiari, gure belaunaldiari, erreferentzia batzuk sortzea eta irudi batzuk azkenean sorkuntzari ere lekua emaiteko jendea sentitu behar da identifikatua, eta inungo ez da inungo idolorik sortzeko, ez da zentzu hortan, baina bai jendea identifikatua sentitzen bada zure sorkuntzarekin, eraginen duela beste ajeman bat, beste leku bat ere orokojean Euskal Herrian sorkuntzari emanen zaiona, eta ez dakit, uste dut interesgarria dela belaunaldiari begira ere zure realitateari lotzen aldituzun pertsonak, azkenean zure ondokoak izan daitezkenak, izaitea, ez dakit, zure biziaren bozgurailu ere izaiten aldirenak edo identifikazio hortarako. Bai, eta are agian zuk edonik transmiti edo azal dezakegunaz harago beste jende bat ere erakar dezake, nik uste naiz eta agian errealitate horretatik aldendu erakar zaitzakela hori, sorkuntza medioren batek edo lanen batek, eta hori, azkenean arteak badaukala gaitasun hori beste leku batzuetan dagoen jendearekiko empatia eta lotura sortzeko, eta hori erakartzeko edo behintzat loturak osatzeko. Janen nuke ere badela, azkenean gu adibidez agertzea plaza publikoan eta badela ere modu bat edo beste gazte sortzaile agian ez hain ezaguna edo aipatu ditugunak maila pribatuan egiten dutenei edo gaita zuere izan zintezke leku untan balin bat ditugu bakarrik erreferenteak dutenak ez dakitu gehi urte esperientzia edo
ulertzen dut, eta gutatik hasita ez duzu zure burua ikusten hor errepresentatua, eta aldiz gazte sortzaileak ikusten badituzu leku bat hartzen, eta zure adintarte ingurukoak, zure herri ingurukoak, emaiten duela ere, ate bat irekitzen duela ez, konfiantza hartzeko eta sinesteko leku bat izan dezakezula zuk ere mundu hortan. Eskerrik asko ikote, ekarpentsu hau guztiak iteagatik. Zuri. Eta ikusiko dugu elkar, seguro plazan batean edo beste gaztetxen batean. Bikain, esker. Horrengora arte.